modu zaudete? Zer modu zaudete? Urru eta beraz, gaurko liburua, hori aztertzea gure helburua. Trailarai, gure helburua. Trailarai, gure helburua. Badakizute non bizi naizen ni? Donostiatik 10 kilometro dagoen herri txiki batean, Oiartzun. Donostia? Bai. Badakizute dago Donostian? Oiartzun. Gio koordenagailuan begiratu. Pixkat, zuek bezalako neskamutiko gaztetxoak trabatzeko, iztoteltzeko, moteltzeko, nahasteko urru. Janaria, landareak, barazkiak, frutak. Eta azkenekoa, ura. Importantena. Orduan, hitz joko bat eginez, de palabras bezala eginez, jarri duen. Ur, lur, eta ur. Bian barruan badaude hitz gehiago ez da, ur dutenak. Zuek ere ohartzeko euskara zenbat hitz dauden u eta errekin. Agur, txamur, beldur, zakur, txaur, eta bar. Eta agur. Bueno, songi. Horrengo galdera. Hugo. Gauza horiek, noiz idatzi zenun liburua, non printzipio marrazkiak, ze argital, horiek denak daude, datu guzti horiek daude, hemen, mira, hemen, dago nire izena, Gaztian, Enrique Morente. Eta Enrique Morente zer da, zen du berriro ere, egilea eta marrazkilaria. Eta ze urtetan egina, hemen jatzen du dena, eta Bildumaren zuzendaritza, urtea, bestia, 2021an idatzia. Buru honetan, mendi batzuk oso politak zirenak berde-berdeak, batean, subak erreta, kiskalita, mendiak marroia, grisa, ilunak, landarerik gabe, zuaitzik gabe. Eta pentsatu nuen, gizakiok, ze gaizki tratatzen dugun natura. Naturak ematen digu dena, behar dena. Ematen digu egurra, landareak, verdura, barazkia, janaria, ura. Eta gizakiak zaintzeko apartez, zuaitzak moztu eta txikitu. Eskabatu egin, dena xeatu, ez da gizar egiteko, zutan denak erren. Eta pentsatu nuen gaztetxoek, jakin behatzen dutela, natura zaintzen. Adibidez, hemen egin duzue seguru ezik, Oiartzunen ere herria bezala, bada, egun bat, urtean, ez da gizar duten, zuaitzaren eguna, dia del árbol. Eta ikastea joaten dira, mendira, bakoitza bere zuaitz landarekin, aitzurrarekin zuruagiz, eta landatzen dute arbol berri bat, landare gazte bat, gero handitzeko. Lehorra, zuaitzi gabe, tristea, ezer gabe, ez animalirik, ez landarerik, ez lorerik, ez belarrik. Eta jarri nuen protagonista nagusia Basajaun. Jendeak uste du Basajaun dela txorlita bat, ez? Personaje gracioso bat. Basajaun da, bere izenen dion bezala, Basoko jauna. Hori da egin behar duguna. Oso ondo tratauta. Ez batzuetan mesera zehazkitzen gara asko ere zapatilla, errota zehazkitzen edo zer gauza. Harrigarria da, personak nolako garen, hain alfabesak, hain alkarrak. Nori tokatzen zaio horrengo badera? Zure izena? Jendrik. Zu galdera eta erantzuna nik. Zenbat
Zenbat denboratan idatzi duzu liburu hau? Bueno, liburua idatzi, gauza bada, Hendrik, zentzun? Jendrik. Gauza bada, nik ordenagailuan liburu hau idaztia, folio batzutan, zirriborroa, lehenengo borradorea, lehenengo froga, hori idatziko nuen igual, egun batean. Eta jaztekina dago, keba. Handik bi egun egin nuen errepasatu berriz. Akatsak zuzendu, puntuazio markak, ortografia akatsak zuzendu. Gio, pasan nion, denak bezala, nire lagun bati. Ni baino idazle hobea den bati, Joserra Garziari. Zain, Joserra, begiratu mesedez nire lantxo hau. Eta handik 15 egunera, itzuli zidan, ordenagailuz, unegez, dena zuzenduta. Hau hobetu diteki horrela, hau bere bai. Haren zuzenketak sartu. Gero zer egin nuen? Baina nire ustez ongi zegoen, testua, abiari nuen, Ibaizabat argitaletxera. Zer da argitaletxea? Argitaletxea da, enpresa bat, ofizinak, lantoki bat, non nik biarritako folioiek liburu bilakatzen dituzten. Azta egiten dute, maketatu, letra handitu, marrazkilariari deitu, marrazkilariari testua pasa, haren marrazkilak egin. Zeten egin dagoenean, argitaletxeak, Ibaizabalek berriko du imprentara. Kasu honetan, Edelbibes Talleres Gráficas. Irakurtzea eta nahi duzu egin liburuak. Oso ongi. Hori oso politia da. Zeren, ipurik bat, idazten baldin badugu, papeltxo batian, eta papel hori angeratzen bada, nahi gainean, edo azkenean zakarrantzira jotzen bada, pena. Baina ikusten badugu, zuk idatzitako papeltxo hori, ipuitxo hori, liburu itxurarekin, liburu bilakatu da, posa matendu. Nik hau bidatzen duzunean liburu hau, ziren, 5 edo 6 folio, txuriak idatzita. Ezen ezer, baina gero, liburu bat, bilakatzen bada, transformatzen bada liburu bat, hori da politia. Marua. Nagusientzat, ez. Nire liburu denak dira, hemen ezagun, hasi igarotzen du eguna. Beraz, horrein bakaz. Nire loaren zaintzaile kutxuna. Gehien maite dudan laguna. Inarria. Eguzkiak zaintzen du zure errua. Bakarrik igarotzen du eguna. Ez esan, nire loaren zaintzaile kutxuna. Gehien maite dudan laguna. Izarra. Bigote edo bizarra? Izarra. Bueno. Rebote. Oea. Oso ongi, oea. Bigarrena. Bibabi bombero, buru bero, beratarrak. Ongi. Ia, araia. Kontuz. Kontuz, katu kakaketan potan. Bai.